Bueno, polen arteko biderkaketekin jarraituz, egingo dugu 91. orrialdeko laugarren ariketa orain. Emoten dizkigute hiru polinomio, P, Q eta R, eta egin behar ditugu P bider Q, P bider R eta Q bider R. Bueno, kasuan, P bider R izango da. Lau X karratu gehi hiru, P bider Q parkatu, bider bost X karratu, ken hiru X gehi zazpi. Bueno, gogoratu. Polinomioen arteko biderkaketak egiteko, egin behar dira polinomio horiek osatzen dituzten monomio guztien arteko biderkaketak, hau da. Amengo monomio biak bider amengo monomio guztiak, hau da. Lau X karratu, bider bost X karratu, jongo gara egiten, lau X karratu, bider bost X karratu, lau bider bost hogei, X karratu, bider X karratu, X ber lau. Lau X karratu, bider minus hiru X, da, lau bider minus hiru, minus amabi, X karratu bider X, X berri hiru. Lau X karratu bider zazpi, gehi, hogeta sortzi, X karratu. Torain, hiru, bider bost X karratu, hau da, amabost X karratu, hiru bider minus hiru X, ken behatzi X, eta hiru bider zazpi, gehi, hogeta bat. Emaitza, idazteko, amengo polinomio honetan, badauz monomio batzuk, adibidez bi hauek, antzekoa direnak, hau da, berredura bardina daukenak. Orduan, emaitza izango da, kasu honetan, hogei X ber lau, ken amabi X berri hiru, eta hogeta sortzi X karratu, gehi amabost X karratu, da gehi berrogeta hiru X karratu, ken bederatzi X gehi hogeta bat. Eta hau, izango da lehenengo ariketa. B. Ben egin behar dugu P bider R. Bueno, P da lau X karratu gehi hiru, eta R da bost X ken sortzi. Orduan, berriro, lau X karratu bider bost X, lau bider bost hogei, X berri hiru. Lau X karratu bider minus sortzi, lau bider minus sortzi minus hogeta amabi, X karratu. Hiru bider bost X gehi amabost X, eta hiru bider minus sortzi ken hogeta lau. Kasu honetan, monomio antzekorik ez dagoenez, emaitza hori izango zen. Eta zeren kasuan, egin behar dugu Q bider R. Hau da, bost X karratu ken hiru X gehi zazpi, bidertu bider bost X ken sortzi. Bueno, egun bigara egiten, lehenengoaren monomio guztiak bider bigarrenaren monomio guztiak, bidertzen. Denaren, klasian baten batek galtu dozt uste dut. Ea, aldiren egin bidekaketak aldrebez, hau da, lehenengo polinomioa hiru monomio baditu eta bigarren polinomioak bi monomio baditu bakarrik, zehatxik ez ipini binomioa aurretik bidertzeko. Bueno, posible da, alduguin, hau honeaz bidertu edo hau honeaz bidertu. Berdin dio. Dena hasiko gara. Bost X karratu bider bost X, hogeta bost X berriru. Bost X karratu bider minus sortzi, da minus berrogei X karratu. Orain, minus hiru X karratu bider bost X, minus hiru X bider bost X, minus amabost X karratu. Eta minus hiru X bider minus sortzi, gehi hogeta lau X. Eta maitzeko, zazpi bider bost X, gehi hogeta amabost X, eta zazpi bider minus sortzi, minus berrogeta amasei. Orain, antzeko monomioak, hau da, X karratuak eta Xak, hemen, batu behar ditugu, orduan geratuko da. Hogeta bost X berri hiru, minus berrogei X karratu, ken amabost X karratu da, minus berrogeta amabost X karratu. Eta gero, hogeta lau X gehi hogeta amabost X da, gehi berrogeta hemeretzi X. Ken berrogeta amasei, hori da emaitza.